Metodologiari dagokionez, asko gustatzen zait adituak ditugula gure klasean hitzaldiak ematen beraz. Ezagutzen dugu lehenengo eskutik zertan ari diren aditu horiek lan egiten eta orain gertatzen ari dena gu ikusten dugu zuzenean eta ez da gehiago gure irakasleak kontatzen digula, baizik eta horretan lan egiten ari den aditu batek esaten dugu nola eta zergatik ari diren egiten gauza horiek. Eta baita ere, klaseak txikiak direnez aukera dugu gure artean asko lan egiteko, hitz egiteko, gauzak partekatzeko eta horrek eragiten du atmosfera edo oso giro ona egotea gure artean eta gero lan taldetan aritzeko ere oso erosua da. Gustatzen zait dana pilo bat da irakasleak nahiko lan irekiak ematen dituztena eta bakoitzak bere interpretazio bat izango du lanari buruz. Batzuk ulertuko dute poesia bat egitea eta ez batzuk ulertuko dugu txosten bat aldizkari baten agertzeko moduan egitea. Graduan ikasten ari ditugun gauza pilo, esango nuke gure eguneroko bizitzan erabili ditzakegula, adibidez irude inprimakiak gero eta normalagoak izango dira etorkizun baten, edo kartelon bat egiteko gaitasuna beti beharrezko izango dela esango nuke. Tutoretzak ere baditugu eta horrek laguntzen gaitu gure garapen pertsonalean, beraz gertutik ikusten dute zertan lagun gaitzaketen eta non dauden gure interesak eta hori nola sustatu dezakegun. Orain arte izan ditugun adituek esatea badagoela lekua guretzat, bai ikerkuntza munduan, bai enpresa munduan, horrek ere zabaltzen dit ateak erabakitzeko, ez orain agian, baina erabakitzeko gero zertan lan egin nahi duan.